Bihar, Iberdrolaren inaugurazioa izango da. Hain zuzen ere, errege erreginak inauguratuko dute Iberdrolaren dorrea ofizialki. Bildu, bozeramaile honen pertsonan gonbidatuta dago, baina Bilduk ez du parte hartuko ez ekitaldi honetan, ez Espainiako monarkiak buru duen inongo ekitaldietan. Espainiako monarkia ez delako ongi etorria, ez Bilbon, ez Euskal Herria osoan. Zergaitik, Espainiako estatuaren ordezkari nagusia den einean eta bere indar armatuen burua den einean, Euskal Herriaren ukazioaren eta Euskal Herritarrok herri gisa askatasunez gure etorkizuna erabakitzeko dugun eskubidearen ukazioaren ikur nagusia delako. Demokrazia eta monarkia kontzeptu aurkakokoak direlako. Bestalde batetik, aipatutako enpresa Iberdrola lotuta dago energia nuklearrarekin eta zehazmehatz Garoñako zentral nuklearrarekin. Eta jakina da Bilduren jarrera energia nuklearrarekiko eta zentral honekiko. Luzapenaren aurkako jarrera argia erakutsi dugu eta zentzu horretan, urrengo udalbatzarako datorren ostegunean egingo denan, Bilduk aurkeztatutako mozioa atzera egin zuten pasadan astean EAJak eta PPek, eta ondorioz ez da eztabaidatuko. Gure mozioak eskatzen zuen Garoñako zentral nuklearren itxiera, bere aurkako ekitaldietan jendarteari deitzea parte hartzeko, energia nuklearren arriskuen zabaltzea eta energiaren kontsumoaren murrizketa eta iturri berriztagarri ekologikoen erabileraren sustapena. Halaber, orain dela urte bat Fukushiman gertatutakoa Garoñan gertatuko balitz, arrisku bizian egongo ginakeen Bilboko hiritarrok. Ezin dugu ahaztu 80 kilometrotara bizi garela, eta bi zentralen teknologia berbera dela, potentzia antzekoa eta urte berean zabaldu zirela. Garoña ez da beharrezkoa, ia-ia ez du inzidentziarik Espainiako sistema elektrikoan eta amortizatuta dago. Bere mantentzeak 2019-raino PPek, Iberdrolak eta Endesak nahi duten bezala, Bilbotarren osasunerako arriskoa handitzea baino ez luke eragingo. Alemanian, Fukushiman gertatutakoaren ostean, 7 zentral nuklear itxi dituzte eta besteak izteko epea dute dagoeneko. Bihar, Euskadi plazan, Iberdrolaren dorrearen ondoan, elkarretaratzea egingo dute hainbat eragile sozialek, eta Bildu han egongo da. Hori dela eta deia egiten diogu herritargoari, bere protesta egiteko bihar goizeko 11 erdietan, Garoña itxi orain lelopean.